Gaurko bideoan pelikula eta telesaiei buruz hitz egin nahi dut. Zehazki esateko, pelikula eta telesaietan gertatzen dian ezinezko gauzei buruz. Ezinezko gauzak esaten dutenen ez nahi zai egan egitea edo denboran bidaiatzea bezalako gauzetaz. Izango litzateke, aber nola esplikatzen duten. Ohikoak dian gauzak, zuk eta nik egiten ditugunak egunerokotasunen, normalak dianak, pelikuletan egiten dituztela modu batea zuk esaten dezula, hoi ez da hola, hoi normalen ez da hola gertatzen, nahi behintzat ez zait inoizoi pasatzen. Baina, adibide batzu jarritan ikuste hobeto ulertuko dezuela zesan nahi deten. Adibidez, beti dakie jatetxe baten edo taberna baten zenbat diru utzi behar duten kontua eskaturein gabe. Oso ohikoa izaten da ikustea pertsona bat bazkaltzen edo afaltzen nahi dela restaurante baten eta derrepente presazko zerbait ateratzen zaio, korrika altxatzea eta uzten ditu pare bat bilete mailan gainen eta korrika aldeiteu. Ze uzten du beti, janaria balio duna baino gehiago, bazpare eta sobratzen da sobratze da. Hoieteko presupuesto handia behar dezu, ez dut uste denon poltsikuak hoi aguantatu dezakenik. Pelikuletako eta telesailetako tabernatan askotan gertatzen den beste gauza bada, kontsumizioa eskatu eta tragoike hartu gabe bertan uztea. Zuko zenbatetan indezu, zenbatetan eskatu duzu zerbait taberna baten eta holaxe oso ikutzi duzu barran. Inoiz ez. Oso okerrez palin banao, esango nuke hau pila batetan gertatzen zala, ETV baten ematen zuten hasi berriak telesailen. Esango nuke hau dela denetan nabarmenena dena. Kotxea nahi dezun lekun aparkatzea. Beti dago aparkatzeko lekua. Berdin dio munduko hiririk populatunen baldin bazaude. Farmazi batea jo nahi baldin badezu, farmazia atarin zure kotxea aparkatzeko lekua hongo da. Zenbat buelta eman behar dituzu hiri baten edo herri baten aparkatzeko lekua bilatu arte. Kriston pila. Pelikuletan dijoazti eta kale osoa libre kotxea nahi dezun lekun usteko. Beti, eta norbaiten etxea baldin bazoaz bisitan, bere etxeatarin egongo dia 20 leku libre, bere 20 lagunen 20 kotxek aparkatzeko lekua izan dezaten. Eta kotxea aparkatutakon ez pentsa ez dare ota ordaindu behar duenik, edo parkineko tiketa atera behar duenik. Keba, kotxea utzi eta listo. Telesail eta pelikuletako protagonistek kriston suertea daukae. Bai aparkatzeko lekua bilatzeko, baitaren behar duten informazioa aurkitzeko ere. Zerbait jakin behar duten bakoitzen, telebista edo irratia pizten dute eta kasualidadez justu horri buruz hitz egiten nahi dira. Berdin dio eguneko zen momentu dan, irratia piztuko dute eta beraiek behar duten notizio horri buruz hitz egiten nahituko dira. Eta telefono deiekin gertatzen dena ja aparteko zerbait da. Hasteko, norbaiti deitu behar balin badiote, segundu bakar bat ardatzen du. Ez dauka zenbakia bilatu beharrik. Botoi bati eman eta ikeu eta ja deikai da. Eta klaro, beste pertsonak lehenengo tonon hartzeu. Eta ja, 2 segunduako hizketan nahi dia. Baina okerrenan ere ustez, despedidak dira. Ez dakie telefono dei bat normal mozten. Dauka alde batetikan, moztuzuk, ez, moztuzuk, ez, benga, moztuzuk, ez, moztuzuk. Eta beste alden, deia zuzenen mozten duenak, agurturein gabe. Itzein beharreko itzeiten dute, eta ez agur, ez gero arte, ez ikusiko gea, ez ezer. Zuzenen, pank, eta kolgatu. Ez dut ustein beste kostatzen denik agur bat gehitzea horri ez da, pixkat naturalago gehatzeko. Nik uste adibide txiki hauekin ulertu jazuela ze esan nahi nun, ezta? Seguru nago, zuek ere badazkazuela olako detaile batzuk amorrazio ematen dizuetenak edo pelikula bat ikusten nahi zatenen iten dezuena gertatzen den bakoitzen. Hoxe da gaur kontatu nahi nizuena. Eskerrik asko bideo ikusteagatik eta hurrengora arte. Aio!